Eskerrik asko Arruta. Bakarrik bi gauzak. Eskerrak guztiei. Eskertzeko guztiei, mesedez, hori egin duzun esfortzua gu hor entzuteko, eta bi gauza, mesedez, empatia purtsu bat izan dezazun. Empatia hori bakiru zer den. Empatia horrekin, besten larruan ipintzen bagara, agian ikusten dugu nola ikusten duten bestiok. Eta agian bere egoera hori ikusita eta ikusten duzunean alde egin behar du bere etxetik, ez duela ikusten bere seme-alabak berak nahi zituen moduan, eta bizitodore bat bihurtu egin dela, berak nahi dituen edo horre musu guzti horiek galduta galgon direnak, hori non geratzen da, eta da bihotzeko zerbait, ez da, ematen du hemen, baina eske hemen gauz jolasten borrekime dira harremanak sozialak, eta harreman sozialak hemen dauz, ez dakit non geratzen diren, baina gu gaude galtzen, gu aitok gaude galtzen. Eta bakarrik eskatzen dizut, hoxe, ikusteko beste aldetatik. Eta ez bakarrik agian empatia aita izateko, baita ere, umia izango bazine umia hor geratzea aita barik, edo ama barik, zergaitik, non dauz hor aitzakiak eta non dauz hor, non geratzen diren. Nik uste dut gizarte hau polita izango dezen, egingo badugu bakarrik aldakota batzuk, eta hori egiten badugu, nik pentsatzen dut aurrera jongo dela eta zuen eskuetan izango dela, eta hori bakarrik eskarrak emateko, eta ikusi arte. Bueno, ondigarren taldeak beste txanda bat dauke,